Eskerrik asko eta egun ondan hori. Hasteko eta diskurtsoarekin hasi aurretik salatu nahi dugu gai honi dagokionez dagoen gardentasun falta. Ez duzue eztabaida piztu nahi, debatea ekiditzen duzue eta denbora tarterik apenas eskaintzen diozue. Gaurkoan 10 minutu ditugu bakarrik, alde batetik gure mozioa aurkezteko, beste alde batetik gure proposamena defendatzeko eta beste alde batetik beste bi alderdik egindako proposamena aurkezteko. Soto Andrea, hau bozaramaileen batzarran tratatu zen eta ez da pleno honetara bai, eta zuk arbitrarioki esan zenuen presidentearen esku zegoela. Soto Andrea, mesedez. Nik hemen salaketa egin nahi dut. Soto Andrea, ez dut orain emon berba, mesedez. Basai geratuko nahi orduan. Eskerrik asko. Hau bozaramaileen batzarrean eztabaidatu zen eta han erabaki zen zelan egingo zen eztabaida. Eskerrik asko eta segi. Bai, baina han presidentak esan zuen arbitrarioki berari dagokiola erabaki hartzea. Soto Andrea, barriroz dotzut esango, eta araudian dator zelan egin ahaldan proposamena eta ahalan dago pleno honetan. Mesedez sartu eztabaida barruan. Bai, sartuko naiz, beste remediorik ez daukadalako 10 minututan.